Eskerrik asko Bergara. Aurten ere, COVID-19 kolpatu gehituen honetan, milaka bergararrek bat egin dugu euskaraldiarekin. 3.119 bergararrek jardun dugu gure hizkuntza ohiturak astintzen. Euskarari espazio eta gune berriak eskaintzen. Hau bizi eta belarri prest, 3.119 txapa, besteen beste erronka. Gainera, 220 entitate baino gehiago sortu dituzte ari guneak gurean. 400 gora, konpromiso kolektiboak hartuz. Eskerrik asko. Bereziki gogoan hartu nahi ditugu ariketa egin izan ezin duten entitateak. Taberna eta jatetxeak, kultur zein kirol taldeak. Neurri baten edo bestean, pandemiak denok kolpatu gaitu. Batez ere, gizarteko pertsona zaurgarrienak. Baina eta kontatik ere, aterako gara. Eta euskaraz aterako gara. Gehiagotan eta gehiagorekin egin dugu euskaraz. Baita ika ere. Ez da izan espero genuen euskaraldia. Ezin izan diogu nahi beste zuku atera. Baina egin dugu, egoera zailenean ere. Eta hori, batzordean, entitatetan eta zein nahi lekutan parte hartu duzen guztioi esker izan da. Gauza handia egin dugu. 11 eguneko euskaraldia izan genuen 2018an, 15 egin ditugu aurten, baina euskarak 365 egun ditu. Beraz, bihar ere jarrai dezagun ahoak bizi eta belarriak prest.